Kaixo, entzule, baldin eta entzulerik badago, oraindik ez dakigu, hau lehenbiziko atala delako, beratzen podcast berriaren lehenbiziko atala, eta hasiera gehienetan bezala, normalean baino azalpen gehiago ematea dagokit, kasu honetan, eta azkar egiten saiatuko naiz. Estudioan ikusi ez ditugun, baina bideoan agertuko diren irudiak, Iñaki Tristan diseinatzaile zoragarriak egin ditu. Eta entzun berri duzuen musika, sarrerako doinua, melodia, edo dena delakoa, Lorea Zulaika musikari bolibartarrak egin du, Euskal Herriko hauts ederrenetako bat, galdetzen badidazue. Eta izan zarete lehenengoak entzuten, zer iritzi? Zakit, nik uste dut garrantzi asko ematen zaiola lehenbizikoak edo zenbat garrena garen, eta nire ustean ez luke horre garrantzia izan beharko luke gehiago musikak berak edo kasu honetan musika zari garelako, eta beste edo zinetan ere nik uste dut lehentxago edo berandu isago ikasi entzun edo ikusi zerbait ez dela garrantzitsuena, ez gara lehiak eta batean bizi, ala ematen badu ere askotan. Bai, hori egia da, bai. Zen besterik gabezuen iritzia jakiteko. Politia iduitzen zait, eta botsa esan duzu bezala oso goxoa, eta interesgarria, ez nuen ezagutzen neska hau, eta, Zulaika kontuan hartuko dut. Bai. Niretzat, pentsatzen dut jartzen duela tartarrerako ambiente bat, ez? Soinuiek. Eta Tristanen irudiak ikusi gabere ez dut dudarik ere maitatuko ditugula. Esan dut Lorearen ahotsa oso polita dela, baina nireaz aparte, entzuten ari zareten beste bi ahotsak ere aski politak dira. Eta norenak diren esan aurretik, bideoa ikusten zabiltzatenok ja badakizue, baina azalduko dut, beratzen podcastaren helburua edo ideia dela euskal kulturaz eztabaidatzea, euskal kulturaz hitz egitea, eta horretarako atal bakoitzean euskal kulturaren inguruko gai bat landuko dugu, eta horretarako bina gonbidatu etorriko dira horretaz hitz egitera. Eta lehenengo bi gonbidatuak, naiz eta ez den lehiaketa bat, eta ez den importanteena, baina hementxe ditugunak. Gaurko atalaren gaia, izanen da, nola esan dudan podcastaren helburua dela euskal kulturaz hitz egitea da eztabaidatzea, pixkat koherentziarik eta bat egiten edo, lehenengo atal honetan saiatuko gara erantzuten zer den euskal kultura horren inguruan gogoetatzen, eta badakit, edo ez dakit, erantzun borobilik topatuko dugun, ez dakit egia absoluturik botako dugun, ziurrenik ez, baina jakin badakidana da horretarako bidelagun onenak dauzkagula, eta orain bai, aurkeztuko ditut beste bi ahotsak, Jon Celestino eta Sagarario Aleman, mila esker eta ongi etorri. Eskerrik asko. Eskerrak zuri. Ez dakit aurkezpenik behar duzuen, ziurrenik ez, baina alere beti egin behar da, sarreratxo bat. Sagarario Aleman, etxalekun jaioa, farmazian lizentziaduna da, euskalgintzan urte luzetan aritutako laguna, besteak beste, beratzen podcastaren etxe bilakatu berri den Euskal Herri Erratiaren sorreran aritutakoa. Baina bereziki, zure eguneroko borroka helduen euskalduntzean garatu duzu, edo hortan aritu izan zara, Arturo Kampion euskaltegiko zuzendaria eta irakaslea izandakoa zara, 2006an euskaldun urgazle izendatu zintuzten, eta 2007tik euskaldun oso. Mila esker eta ongi etorri. Eta Jon Celestino, iruindarra, okerez banago, ez da? Donostian sortua izaten naiz, baina iruindarra bai. Beitu horiz nekien. Donostiarra, baina iruindarra, bete-betea. Musikari eta irakaslea, besteak beste Broken Brothers brass bandarekin ikusten zaitugu, baina, gaur egun ere, bestelako 11 mobidatan eta taldetan ari zen zara, adibidez Joseba Tapiarekin ikusi zaitugu holtzetan, eta esan genezake kulturera gilen nekaezina zarela, nolabait, eta gaur egun dauden kulturrekimen interesgarrienetako askotan, hortxe zabiltzala, ez dakit, inurri lan horretan edo. Adibidez Iruinkokoan.
Bai, eta esan behar nuen ere bai, beratzen, Euskal Herria irratiak, nola da bilen, lasaituko naiz. Euskal Herria irratian, orain arte podcast bat ere izan duzula, irratiak ordaintzen digu trena izenekoa, eta beraz hemengo veteranoa zarela. Pixkat podcasten mundutxo hontan. Bai, hori hortan narrazio emango dizut, bukaerak hortan. Eta, bai, bestea igual beti bezala, ondokoari zuri buruz hitz egiten entzuteak, pixkat lotxa ematen du edo, baina, bueno, asko esatea ez ote den kultur eragileeneka ezina eta, baina guretik egiten saiatzen gara bintzat. Bai, eta eskertzen da. Bale, ongi iruditzen bazaizue, sartuko gara gaian, esan bezala zer da euskal kultura, galdera hori planteatu nizuen, eta hortxe dagoen liburu hortan, liburu gorri hori, erakutsiko dut, ze pare bat aldiz aipatuko dugu gaurko podcastean, kultura, aurkakotasuna eta boterea itxoen. Ez dut irakurtzen. Bai, kultura, aurkakotasuna eta boterea izeneko liburua da, Stuart Hallen idatzi ezberdinak biltzen ditu liburu honek, eta euskerazko itzulpena Ibai Atutxak egin du. Eta pasarte batean, Stuart Hallek esaten du kultura popularraz hitz egin behar duela, baina hauxe aitortzen du. Popularra terminoarekin dauzkadan arazo batzuk azaldu nahi dizkizuet. Kasik, kultura terminoarekin dauzkadan bezain beste arazo dauzkat, popular terminoarekin. Bi terminoak batera jartzen dituzunean, zailtasunak aski ikaragarriak izan daitezke. Eta nahiko identifikatua sentitu nintzen, justo podcast honen prestaketa lanetan edo ari nintzelako, eta nik berdina sentitzen dudalako euskal kulturarekin. Hau da, badutarako ideia bat, zer den euskal kultura, baina hasten naizenean kultura zer den definitzen, euskal horrek zer esan nahi duen pentsatzen, eta euskal kultura zer den hausnartzen, zailtasun dexente topatu nituen. Orduan, lehenengo galdera, zuentzat zaila da, erresa da, zer da euskal kultura esatea? Nerezat oso zaila. Nik uste dut gauza gehienetan definitzia zaila izaten dela benetan, eta kasu honetan oraindik gehiago ez delako gauza ukigarri bat edo esatezagunez. Liburu bat definitzea kaso errazago izanen da. Baina kultura definitzea niri oso zaila egiten zait. Eta gero horri erasten badiogu hitzelkarketaren lehenbiziko partea euskal, horrek ere zailtzen du. Alde batetik botako nuke hola berehala euskal kultura, noski euskal horrena, euskaraz egiten dena, baina nik uste dut askoz ere gehiago sakondu beharko litzatekeela horretan. Eta kultura bera, azken batean, askotan kultura hitz egiten dugunean, nik uste dut batez ere disiplina bakar batzuk aurre ikusten direla, baina nik uste kultura askoz ere gehiago dela. Azken batean, buruan ditugun ahalmen hoiedenak nolabait garatzea da, ezagutzaren bidez, tradizioaren bidez, dugun inguruak guzi horrek definitzen du gero gure kultura, bakoitzaren kultura. Zakit, azteko zanen nuke hori zaila dela, niri bintzat oso zaila egiten zaidela, eta definizioa bilatuko genuke olako zerbaitetan ez, gogo almenak lantzea, edo burua lantzea, zerbait, kultura zerbait landua dela esanen nuke. Bale. Eta zuen antzeko arazotan egongo naiz ni ere, batez ere, demora guztian hola ikusten dut edo hola ulertzen dut, kontrakotasunez beteriko zera bat delako, mugimenduan dagoena, baina geldirik dagoena, nire zera personal bat dena, baina taldearena ere badena, holako kontraesan pila bat aurkitzen ditut, hontaz pentsatzen dudanean. Niretzat, esan nezakeen igual gauzarik, irizten naizen toki orokorrena, eta baina pila bat izango dituena, baina pentsatu nahi dut, edo gaur egun pixkatu honetan nago, niretzat kultura dela jende batek egiten duen hori. Badakit ezer ez esatearen pareko dela, baina askotan kultura berehala joaten zaigu, lehenagotik heldu diren ikuspuntu batzuengatik taula, baina berehala joaten zaigu kultura
nik ere nola deitu, baina kultur sorkuntzara bezala, ez? Eta kultur sorkuntza hitz hori esaten dudan momentuan, badirudi zerbait elebatua den zerbait buruz, edo zerbait landua den horri buruz ari naizela. Beti dagoelako ere gainera ez, kultura nekazaritzarekin, nolabait, buruaren nekazaritza izango balitz bezala, ez? Bere etimologiagatik eta hola, ez? Hortik heldudan ikuste. Kultibatzea, ez? Azkenean da, lurra nola kultibatu, gogoa kultibatzea, ez? Hortik badu, lehenagotik, eta horrek arazo handia sortzen dizkit, ze nola ez da izango beratzea, zenbat denbora behar dute babarrun beltza hauek ongi beratuta egoteko edo, zenbat denbora hori ere bada gura monak eman digun kulturaren zati importante bat, eta bada kultura, ordan horregatik azkenean, esaten duzularik, ez ere esan nahi ez duen jendeak egiten duen hori, uste dut, hortik badela. Eta bai, noski, nik ere biztan denez euskararekin lotuko dut ala beharrez, baina horrek baditu, ikusiko dugun bezala, zulo eta arrakala pila bat, ez? Bai. Baina, azkenean tokiantzekoan gara, nik uste. Bai, egia da kultura zer den definitzeko, eta hori Stuart Hallek azaltzen du liburuan baita ere, karo, zu abiatu zaitezke antropologiatik, soziologiatik, arteetatik, eta bakoitzak emanen dio bere definizioa. Hau importantea zen ikusteko pixka bat ere zertaz arituko garen. Niri egia da burua beti joaten zaidala, Sagrariori gertatzen zaion bezala, arteetara, edo literatura, edo musika, dantza, folklorea, olako kontuetara, baina, orain proposatuko dizuet pixka bat hori zehazten saiatzea, baina horren aurretik abesti bat jartzeko eskatuko diogu Martini. Bale, euskal kultura zer den definitzen hasteko egin nuen gaur egun jende gehienak eginen lukena eta interneten begiratu nuen zer da euskal kultura eta ea bazegoen nun baiten erabilin dezaken definizioren bat edo. Eta lehenengo linka, gertu zitzaidan lehenengo web orria, izan zen euskal kultur erakundearena, eta hor bazegoen alako testu luze bat azalduz euskal kultura zer den, eta nik bi esaldi nabarmendu nituen edo bi esaldik arreta ditu zidaten, eta hala zioten, beren hizkuntza oinarritzat hartuz eta eragin ezberdinak berenganatuz, euskaldunek kultura berezi bat sortu dute, eta pixkat aurrera xeago esaten zuten. Oro har, euskal kultura aurrera doan oroimen baten antzekoa da. Orduan, proposatuko dizudana da, esaldi hau 3 zatitan edo 3 bloketan banatzea, eta bakoitzaren inguruan, ea zer bota dezakegun edo zer pentsatu dezakegun. Orduan, lehenengo blokea, beren hizkuntza oinarritzat hartuz hori izanen da, eta galdetuko dizuet, pixkat komentatu duzu ez, euskal kultura, euskal hori euskarazkoa izatearekin lotzen dela, baina zuk esan bezala horrek zulo pila bat uzten ditu, eta jakin aldizkarirako idatzi zenuen artikulu bat, Jon, eta hor pixkat aipatzen zenuen, ez? Ze gertatzen da musika instrumentalarekin, adibidez, edo, ze irizpidea beliko dugu zerbait euskal musika dela edo ez dela zehazteko. Eta orduan pixkat, hori da lehenengo galdera egin nahi dizuedana. Euskara eta kultura. Zer nolako harremana dagor zuen ustez? Ni hasteko, nik esanen nuke batetik galdera hau askotan egiten diogu igual gure buruari, baina maizago segurazki egiten digute euskaldunoi euskaraz ez dakitenek. Hau da, ukatu nahi dutenak badela euskal kultura bat, eta gehienetan hizkuntza gutxituetako hoi egiten digute hizkuntza hegemonikoetan bizi diren hoiek. Ematen du kultura bat bestearen gainetik dagola edo hizkuntza hegemonikoa dituzten kultura horietako jendeak, ez dakit kultuagoa direla,
edo haiek bai badutela kultura bat eta guk ez dugula. Gu murgildurik gaudela kasu honetan, euskararen kasuan, edo Frantziako edo Espainiako kultura. Eta ni galdera eginen nuke zer da espainol kultura edo frantses kultura. Segurazki, haiek gu baino edo gu bateko zailtasunak izanen dituzte hori definitzeko, ez da? Orain gutxi, ez dakit uste du larun batean izan zela, PPek ez dakize kongresu edo ez dakize egin zuen, eta Feijok etorkinez hizketan ari zela esan zuen guziak ez dute espainolak izateko errastasurik izanen, azken batean hor ikusi beharko da nori ematen zaizkion paperak, ezer. Hortarako nola baiteko ranking bat edo eginen du, edo nota jarriko ditu, nota hoien arabera edo, nonbait emanen die papera edo zilegitasuna espainolak izateko. Orduan, lehentasuna izanen dute hori ulertu nion, espainol kultura ezagutzen duten hoiek. Eta esan, zertan ari da, gizon hau zertan ari da pentsatzen, esaten dutean euskal kultura. Barkatu, espainol kultura. Pentsatzen dut, batez ere, ari dela, gaztelania dun hoietan, hau da, gaztelania dakiten hoiek izanen dute lehentasuna, honeia errankina jarri du, segurazki Ameriketatik edo heldu direnak, errastasun gehiago eginen dute, Marokotik edo ez dakit Bulgariatik edo, akaso Bulgaria barkatuko du eta lehenago sartuko da Europako kulturaren barnean sartzen duelako, ez dakit. Baina segurazki, Pakistandik edo ez dakit nondik heldu dena, baino lehenago izanen dira beste horiek espainola edo gaztelania badakiten horiek, ez da? Orduan, batetik nork egiten ditu galdera hauek eta ez dire inozentiak izaten normalean. Badute atzean trasfondo bat. Hori ere kultura da nik uste dut horrela erabiltzea kultura nahi baduzu, ez dakit baina horrere gogota bat egina dago, nolabait, eta mezu bat bidaltzen ari dire. Orduan nik uste dut kulturaren barnean sartzen dela kontaketa ere, gauzen kontaketa ez. Ez dakit galdera zein izan den ikustu joan naizela beste norabait. Hau da, pelikuletan ikusten denean bezala estatu batuetako nazionalitatea lortzeko azterketa bat pasa behar dela eta hemen ere egiten dena. Espainiar zerarekin, baina normalean legeak edo historia edo konstituzioa olakoak, ez? Pentsa, kultur jakintza minimo bat ere izan behar balukete, ez? Bai. Lola Flores norden edo eta berez paperak ditugunok ja erantzuten jakinen genukeen horrelako galdera hoiei eta hori ote den kultura, ez da? Konstituzioa ezagutzea edo gehiago den jakitean on zauden azken batean. Nik uste dut importantea dela edozein tokitatik zatozela ere, zauden toki hori ezagutzea neurri handi batean hor bizi behar duzulako eta orduan hortara egitea, ez da, neurri batean. Eta alere, hizkuntzaren gaira etorrita, egia da, espainolek ez dutera zarantzarek izanen haien kultura, gazteleraz egiten den hori dela, ez? Eta guk batzutan zeba ematen izkiogu nahi beste vuelta, edo... Ja, nik batzutan, ni buruz pensatu izan dudana da, nik gaztetan tema ondixan marra nuen pixkat, agian nolabait hori gaztaroko establezitua sentitzen duzun horri izkin egiteko da aurre egiteko zera hortan oso argi nuen nik kasualidadez eta etzen nire inguruan hemen Iruñara 9 urtekin bizitera etorri ginelarik nola nire inguru gehiena etzen euskalduna baina bazen nire ama hizkuntza banuen horlako tema bat nera bedo gaztetan non nik ennuen euskal musika eta euskal kulturarik egin nahi. Ez nuen horrela pensatzen. Ze banekien argi nuen euskaraz izan behar zuela, baina ennuen euskal kultura pixkat, butat moduko bat da, baina ennuen euskal kulturatzat hartua izan zedila. Ze pensatzen nuen ez dakit, El Pratekoa banintz, Bartzelonako langile auzo batekoa banintz, edo
Madrileko auzo batekoa banintz, enuke egin nahi nuen musika berbera izanen zen, eta hizkuntza izanen zen zena. Pues Madrilen seguramente espainola eta Katalunian seguramente katalana. Baina niretzat importa zidana edo musikaren estiloa, estetika zen. Hizkuntzaz gaindi. Orduan banuen zer hori. Egia esan, denborarekin utxe egin didan, sentido handi batean, batean bai izan da, euskararekin harremanetan sentitzen dudan musika, sentitzen edo, somatzen dudan musika edo, somatzen dudan estetika eta hainbat gauza, hizkuntzari oso lotuak dira. Orduan, azkenean ez da, disoziazio hori ez da hain erraza izan niretzat. Eta uste dut horrek batez ere baduela esaten ari zinenarekin. Hegemonikoak nola bere estrukturak inposatzen dizkion ez hegemonikoari. Gauza guztietan, baina honetan ere biztan denez bai. Baina, sentitzen zenuelako ezin zinituela estilo batzuk euskeraz? Ez, kontrakoa. Euskaraz eginda ere, niretzat balorea etzegoelako euskaraz izatean, ze hori nire ama hizkuntza besterik etzen, komatxoen artean, baina nahi nuen, ez dakit, musika horretan interesa eukiko zuen ez dakindungo persona batentzat, bai, intrinsekoki interesgarria izatea egiten nahi nintzen musika. Bai, naiz eta euskaraz izan, orduan, pentsatzen nuen, euskal etiketa horrek nire kontra egingo balu bezala. Kajon batean sartzen zuelako. Bai, batean. Hemen interesgarria izango zen, izan liteke hizkuntza ere ulertua zelako, baina interesatzen zidana nolabait musika da, holako zerbait, musika zelako, hori izan nahi nuen. Bai, euskal sortzaile bezala ez etiketatzea, baizik eta, musikari. Hori, esan ezagun, bai, beste etiketa posible batekin, jazz musikari. Eta bai, euskaldun, baina... Neri berriz, justo dut kontrakoa gertatzen zaidala, ez da? Niretzat garrantzia handia du hizkuntzak. Hizkuntzak ematen din nortasuna, ni nor naiz hizkuntzari gabe, edo ni euskerari gabe ez nitzateke naizen hau izanen. Beraz, nik bai hizkuntzari ematen duela, nik uste hizkuntzak berak transmititzen duela zerbait. Zerbait benetan oso gure buruan sartu da dugun zerbait. Adibidez, ezakit, nahi baduzue anekdota txiki bat, baino ni oroitzen naiz, eta noa hizkuntzarik ez duen zerbaitetara, baina askotan esaten du, hizkuntzari gabeko kultura bada, bai eta ez, nire ustez ez da, beti badago hizkuntza hor barnean. Adibidez, dantza bat, oso ezaguna duguna, eta oso gurea dela esaten duguna, larrain dantza. Eta orduan, jaialdia bukatzean eta ez dakiz edo zen festa bukatzean, larrain dantza izanen da azken dantzatuko dena. Eta 20. mende ondarrian nik esanen duke, jende guziak, euskaraz etzekitenek ere hemen larrain dantza esaten zutela. Euskaraz, eta bazakiten zertzen larrain dantza. San Ferminetan ateratzen zen iluntzean zezen suskoa. Etzen ateratzen Toriko del Fuego, eta etzen dantzatzen El Baile de la Era orain egiten den bezala. Eta orain, euskaldunek aldatu dute hizkuntza hori, baina niretzat bi gauza horiek eta dira hizkuntzarik ez badago ere zezen zuzkoan, eta izanen dute beste toki batzutan, ez da gure espezialidade izanen, baina hori euskararekin lotua zegoen. Eta benetan, horrek erakusten zidan, esaten zen bakoitzean, benetan Iruña euskalduna izan zela, eta horrengatik iritsi zitzaigula guri euskeraz izena. Eta gaur egun euskaldunok, begira ze bira eman dugun, euskaldunok, askok behintzat, oraindik galdu dute euskarazko hori eta esaten dute erdaraz, euskaraz ari direnean esaten dute igual Toriko de Fuego dago edo olako gauzak. Orduan, nortasuna galtzen ari da, eta niretzat
kultura nortasunaren parte da. Orduan, nire ustez, akulturizatzen ari gara. Eta, orain, esaten zenuen bezala, hegemonikoak gure gain jarri dira eta gainditu gaituzten neurri handi batean. Benagarria da, hortzat esaten dut, hizkuntzak izugarrizko indarra eta garrantzia duela nire ustean. Bai, du gabe. Bai, horregatik esaten dut, hau zelan, nire, momentu batzuetan, edo gazteagotan, pixkat, posiziorik ikusten nuela, baina, bai, batez ere, provokazio modu batean, edo, claro, bai, esan ze gero horrek bazekarren pak oso bat, abertzaletasunarena, etc. Eta orduan toki batzutan agian ez nintzen guztiz komodo, ez dakit nola dirazi, baina hortxe kontua. Hala ere, esan berra dut, denbora aurrera joan zaidalarik, adibidez, bai, hola pixkatu, beti badut arazo hau, oso musikara joaten naizela, nire esperientzia kontatzeko musikatik kontatzen dudalako, baina baliagarri bedi, beste batzuntzat ere. Eta da, claro, momentu batean, musikari bezala, nire obsesioa batez ere musika beltzarekin, eta jazarekin, eta New Orleansetik helduen gauza horiekin heldu delarik, claro, momentu batean gertatzen da, nik horri guztiari ematen alnion bakarra euskaratik, eta euskarak ekartzen zidan kulturaren elementu batzuetatik ematen al nuela. Bai, nolabait, nire, demagun, jazz musikan zerbait interesgarri egiteko gai izango baldin manintz, edo ekarpenen bat, ez bakarrik bertakoarentzat, baizik, eta orokorrean pentsatuta ere, ekarpenen bat egingo banuen, han justu euskararen eta euskararen musika tradizioetatik hoietan murgiltzetik etorriko zela. Orduan, finean ados. Batez ere ados, bai. Zinteresgarria, ze beti olakoetan, uste dut, gure eztabaida kokatu dela, honek zekarpen egiten dio euskal kulturari, ez? Batean jaza edo rapa, adiez, Odi Barroso datorkitu gora, rapa euskeraz egiteak euskal kulturari egiten dio karpena, ze tal, baina kontrako norantzan ere ekarpen bat egiten da. Eta askotan ez da aipatzen, ez? Euskaraz egin da, genero horri ere ematen diozula zerbait. Eta ero, zuk aipatutakoak, gogora ekarri dit Julio Sotoren eta Gorka Urbizuren artean idatzitako liburuzka bat, uste dut Gorka zela, Julio Fijo, berak aipatzen ditu bere amonak, euskeraz etzekien amona batek, zenbat euskerazko hitz erabiltzen zituen egunerokoan. Eta nola esaten zion, eske bertxotan aritzen zara, eta ez dut ulertzen, ez, darabiltzun hizkuntza, baina egitan hor bat zeuden euskerazko mundu baten zantzu asko, bere eguneroko hizkeran. Eta egia da, ja bukatzeko, eta bizkat esan dituzuen gauzekin lotzeko, egia da, nik azken aldian bi diskurtso horiek ikusi ditu dela, edo entzun ditu dela kultur munduan, musikarien gandik, batez ere, esanen nuke, baina nola batzuek aldarrikatzen duten euskera tresna gisa, beste zeo zer sortzeko tresna gisa, eta beste batzuek aldarrikatzen dute euskera helburu bezala, ez? Euskera sortzea dela haien egiten dutenaren helburua. Eta bizkat, politizatzen dute, ez? Euskararen erabilera hori. Eta nik galdetu, ekarri ditut ona, igual gainetik aipatzeko bakarrik, baina Durangoko azokaren kuotak, Durangoko azoka, Laizter ez pare bat hilabete barru ospatuko dena, eta euskal kulturaren plazatzat duten erakusleio hori edo, ze ezakin niri, zerbaitek krak egin zidan, hori dela pare bat urte joan, eta Izaroren estana ikusi nuenean Limones en invierno, deitzen da, edo Limones en invierno gola gaztelera zidatzita, eta zaten nuen, eta ezakit, hau bai, hemen, bai, ezakit. Eta behiratu nuen eazen diren kuota horiek, edo bertan egoteko euskerazko minimoak. Literatur lanetan, beste hizkuntza batzuetako lanak ere onartzen dira, baldin eta jatorrizko bertsioa euskarazkoa bada, edota hizkuntza edo zein izanik ere, trama nagusiki Euskal Herriarekin lotuta badago. Hau da, horian hasten da, pixkat zer den euskal gaia, zer den euskara hizkuntza, eta musikari dagokionez, kantuen erenek egon behar dute euskeraz. Diskoa Durangoko azokan saldu ahal izateko. Orduan, erena euskeraz badago ja euskal musika da, ez? Claro, kontua da, ez dakit, ez dut gehiagi hau berotu nahi, baina, claro, Durangoko
nik uste dut, Durangoko azokaren, Durangoko azoka ere ezin dugu gauza bakar bat izango alitz bezala aipatu. Durango azoka bada jende askorentzat egun pasa lagun artean edo familian edo ez dakit nola egun pasa polit bat egiteko aitzaki bat, nolabait euskararen, euskal kulturaren inguruan, baina bada horrela modu itxusiei posiblenean esango dut euskal herrietako industria kulturalaren negozio makinaren parte, engranaje fuerte bat, orduan zati honetan, eta beste gauza asko ere, esan dute, bai, sortzaileen topagunerako toki bat, jende berria gauza berriak ezagutzeko toki bat, parte hon guztiak oso klaro ditugu, ni pentsatzen dut, horretik joan nahi dut beste horretara, esan dut, finean, hau bezalako inguru geografiko batean, industria kulturalak behar du horrelako makina bat, orduan, berdin zaio, sentitzen dut baina, berdin zaio euskara, neurri handi batean, zen dut, ez guztiz berdin, ez era bat berdin, ez dut duen balioa, ez diot duen balio guztiak endu nahi, baina zati batean, onartu behar dira, modu batean edo bestean, interes batzuk, ez dutenak euskal kulturarekin harreman handirik, badute industriarekin, ez? Euskararen, Euskal Herriko kulturindustria, hiru poloietan, industriak badauka indar berezi bat. Nahiko genuken langa hori pixkat jaitsi. Nik uste dut azken batean Amerikako estatu batuetatik datorren kultura hoize dela. Gauza handiak egitea, konsumoa indartzea eta espektakuloa eskaintzea. Eta hori ari gara ikusten, nik uste dut kultur manifestazio askotan, orduan zer da hor kulturati dagoena eta zer beste zerbaitetik. Egia da, Durangoko azokare horrelako zerbaitean neurri handi batean, hala ere, nire ustez euskal kulturaren dako importantea da. Eta baina beste azoka txikiagotara joz, askotan horrek neurri gehiago ematen dut, igual eskuragarriago egun daiteken zerbait da. Baina gogoan izan den dut, aspaldizkoan hasi nitzela Sarako azokara joaten. Eta esan behar dut, niretzat Sarako azoka gero eta frantsesagoa dela. Hau da, frantsesa ja sarrera ikaragarria du frantsesak Sarako azokan. Eta orain berri badugu, ziburukoa, eta nik uste dut hori neurrirago egina dagoela, hau da, interesa dugunok liburuetan edo hartaz eta bestean eta beste euskaldun batzuekin eta euskaraz aritzeko eta elkartzen garen toki bada eta igual eskuragarriago dugun zerbait gainera, ez? Nik uste dut hauei garrantzia eman behar diogula. Esaten dut, nik uste dut nagusitzen ari dela kultura bat eta lehen musika aipatu duzu, Jon, bluesa eta hau eta beste ez, baina musika horiek etorri zezkigu ez sortu diren tokitik segurazki, baizik eta komerzializatu eta industrializatu duten tokietatik. Heldu zaigu Amerikako estatu batuetatik. Eta horre inglesak hartzen du garrantzia. Eta nire ustez hori kontrakultura da neurri handi batean. Beraz, nik uste dut ritmo edo musika mota diferenteak, hizkuntza diferentetan egiteak aberastasuna dakarrela eta hori zaindu behar dela. Horrengatik hori denak euskaraz egitean nik uste dut baduela bere garrantzia. Eta penagarria da, adibidez, komunikabideetan ere zer musika mota entzuten den, normalean entzuten da anglosajona. Hau da, garaibetean igual frankofonoa da zen gehiago, Frantziak agintzen zuen, baina orain Amerikako estatu batuak agintzen dute, eta orduan musika gehiena entzuten duguna eta ezagutzen duguna ez dira munduko musikak, bezik eta estatu batuetan, Amerikako estatu batuetan egiten den musika eta penagarria iruditzen zait. Beste seguro nago, beste tokietan ere musika arras politiak egiten dituzela, interesgarriak, beste hizkuntza batzutan, beste batzutan hizkuntzari gabe, instrumentua bakarrik, baina guzti horiek ezagutzeko aukera oso gutxi dugu. Lehen esan dudana, segitzen dut esaten, hemen kultura hegemoniko bat zabaldu nahi da, eta herri kulturak
horre eztabaida izanen genuke zer den herrikultura. Herrietako adierazpide horiek galdu egiten dira, zoritxarrez. Uste dut, beranduxiago ere izanen dugula honta hitz egiteko aukera pixka bat, baina helduta, nola esan duzun Sarako azoka frantsesten ari dela edo, ona ekarri dut, Ipar Euskal Herriko hitzan argitaratutako testutxo bat, 5 idazle ezberdinen edo 5 egile ezberdinen testua da, baina kontatzen dutena da, Aintzinabiga pastoralean bota zutela honako bertsoa, eta barkatu nire frantsesagatik, aldez aurretik, cette année, la pastorale sera en français, comme ça tout le monde va aimer. Eta horrek esan nahi du euskeraz, aurten pastorala frantsesez eginen da, hola denek maitatuko dute. Eta testuaren egileek esaten zuten. Bertso horrekin, euskararen eta kulturaren arteko harremanaz galdekatu gintuzten. Eta pentsatu genuen, hain urrun gara pastoraleko bertsetak frantsesez emateaz. Eta aipatzen duzuten nola, pastorala ikustera jende mordoa doan, baina holtzatik jaitsi orduko edo pastorala bukatu orduko frantsesa nagusitzen den jendearen artean eta eguneroko hizkeran. Eta orduan, zergatik joaten den jendea, euskal kulturaren adierazpide hori ikustera eta euskerazko hori ikustera, baldin eta gero frantsesez arituko badira. Eta bueno, aldebikoa izan barko lukela kulturaren eta kontsumitzaileen, ezakin nola deitu, hoien arteko harremana. Eta bukatzen dute esanez, buruan argi ukan behar genuke, politikoa dela zapaldurik den hizkuntza baten erabilpena, nahi ala ez. Ondorioz, gure irudiko, euskal ekimen kulturalen funtzio politikoa kolektiboki kontzientziatzekoa da. Bat dira hizkuntza eta kultura, bata bestearekin bizi, baina kulturak bakarrik ez du euskera bizi iraunaraziko. Horrek erran nahi du, kultura euskaratik eraikitzekoa dela, astetik buru, edo ez da aboro euskal kultura izanen. Hori zioten haiek, eta egia da, Iruinkokoan ez dela hori gertatzen, ustut Iruinkokoaren mundua oso euskalduna dela, baina nik irudikatu nuen, pentsa noizbait Iruinkokoa asko popularizatu eta erdaldunak ere ikustera doazela, ez? Eta ez dakit, gogoetatxo hori. Bukaeratik hartzeko, nik pentsatu nahi dut, hain justu Iruinkokoaren ideia, kontatu duzun horren erantzun gisa sortua izan dela hasieratik, kasi. Toki batean nun sozializazioaren gehiena ez den euskaraz gertatuko berez, hola esateko, baina irekitzen duen inguru bat, momentu bat, garai bat, eta egiteko modu bat euskaraz bakarrik izaten aldena. Eta uste dut, nolabait Iruinkokoa refleksio horretatik heldu da. Eta finean Lukuren hori libertitzeaz liburuan berak asko hitz egiten duan justu hortaz. Hori euskaraz besterik ez dela izaten al. Euskaraz dantzatu behar dela eta euskaraz izan behar dela musikariek beraien doinuak dantzarintzat euskaraz eman behar dituztela. Orduan, Iruinkokoak hasieratik bere burua, bere buruari jarri dizkion mugak, edo ireki dizkion mugak, hain justu horiek dira. Orduan pentsatzen dut, justu kasu horretan ez dela gertatuko, baina agian gertaliteke, esan dute ezakit, 50 urtetan, non inork ez daki Iruinkokoan nondik heldu zen, eta orduan, espero dezagun ez. Espero dezagun hemendik 50 urtera euskaldun gehiago izatea eta iruindar gehienek euskara ulertzea, orduan Iruinkokora joatea, baina euskal hiztuna gainera. Bai, egia da pastoralena esan duzuna, ni 70ko hamarkadatik hasita joan izan naiz esan nuke kasiko urtero, eta kuriosoa da aldatzen ari dela asko nere uste horrere, eta hegoaldetik jende gutxi joaten zen, orain jende gehiago joaten den, baina hegoaldetik joaten den edo joaten garenok euskaraz aritzen gara, ekitaldia pastorala bukatzen den eta horrela, eta egia da iparraldetik, ni pentsatzen du batzutan, ez dakit Okzitaniatik, edo beste nonbait joanen direla, frantsesez aritzen dira, mintzatzen direla inguru hartan, orduan niri harrigarria egiten zait, baina kontuan hartu behar dugu euskararen bilakaera bera nola doan, eta iparraldean Xuberoan eta hor izugarri galdu da euskara, ez orduan bestetik ez da hain harrigarria, eta hori kontuan izan behar dugu Xuberoan izan dela adierazpen mota hori edo gehien
landu duena. Bai, batez ere... Bale, hau zen, aesean aipatutako esaldiaren lehenengo blokea, eta jaldu gara 40 minutuetara, eta hori zen, atal osoarentzako geneukan tartea, orduan ez dakitzerekin. Bai? Zuk ikusi. Jende oso interesgarri ekarri dugu. Bestela, ez dakit bigarren atal bat. Grabatu dezakegu. Erki. Ongi. Ongi badera izozue, igual, bukatu dezakegu. Nola eskatu nizuen, ona datozen guzti eskatuko diet kultur proposamen bat egiteko, edozein izaerakoa, edozein modakoa, eta zuei ere eskatu nizuen, ona alako zerbait ekartzeko. Orduan, ongi baderitzo zue, igual bukatu dezakegu kultur proposamen horrekin, zuen proposamen horiekin, eta aizue, amua bota izuegu, eta urrengo atalak beste noizbait, ez da baidatzeko. Bai. Nik zehatz bat ez dut eginen alako liburu edo alako musika edo alako ez dakit nik esanen nukena da euskal hiztun zoragarri horiek entzuteko gehiago. Eta haiek zer esana badutela, batez ere adineko jende horrek, euskal kulturaz orokorrean, hau da, gure pentsamoldeaz eta gure jokaeraz asko dakite, eta gure bizipenak transmititzen dituzte, eta nik uste dut hoiei entzuteko. Eta gero beste gauza bat esanen nuke, hizkuntzaren lanketan joateko, komeni dela poesiak irakurtzea, baina irakurtzea ozenkia da, ahots gora, ahotsez, irakurri, baina esan. Eta pipitakiak, ipuin zarrak eta hoiek irakurtzeko edo entzuteko. Benetan, izugarrizko aberastasuna dagolako hor, esaera zarrak, pipitakiak, guzti horietan izugarrizko aberastasuna dagotan ikuste dut, hortik asko ikas dezakegula. Eskerrik asko, bale. Wow. Nik oso modu prosaikoan egin dut. Gomendatu nahi dut, nire ustez aski ezaguna ez den disko bat, eta Beñat Asiariren lehenbiziko diskoa, Arranua izena du disko horrek. Vale. Eta bada, Asiari izan zen Urria taldean, pixkat Urria taldea da nolabait 70. hamarkadako oskorriren moduko zerbait, baina Ipar Euskal Herrian. Esan nahi dut, talde bat euskal musikaren erroetan investigatzeko alegina handia egin zuena, baina beste gauza batzuei ere irekia zena, eta ari ziren hor, beste, bai politikoki eta bai beste kultura adierazpide batzuetan, horren eragina jasotzen, eta taldea utzita egin zuen lehenbiziko disko bat, Arranua izena duena, eta hor badira oso gauza bereziak. Badira basaideak, bada dantza jauziren bat, eta badira esperimentazioko lako pieza entzuteko modukoak. Vale, eskerrik asko. Hemen utziko dugu, eta igual bukatzeko jarriko dugu beratzen kantua, Joseba Irazokirena, beste gabe, podcastaren izen iguala daramalako, oso polita delako, Josebaren estilo mistiko hori daukalako, eta lehenengo kapitulua horrela bukatu behar zelako, eta baulaxe, mila esker biei, benetan, oso interesgarri izan da, eta beste batean elkar ikusiko dugulakoan. Ergi, esker. Gorsko izuritu eta beratzen utzi guen, harreman bat atzo arratxean, gau oso hapasadu.